Kaixo, nire super txiki, super familiak eta gaztetxoak. Zer moduz zaudete, ja? Abuztu bukaeran gaude eta, laizter iraia datorkigu. Eta super boteretsu hasteko printzipio bat azalduko dizut. Badakizu ze printzipio den? Parkinson legea. Eta ez da gaixotasuna. Badakizu zein den Parkinson legea? Begira, nik ikasi nun, entzunion mentore bati, bai? Nik nire liburuak idatzi nahi nituenean, badakizute nire lana dela aurra eta gaztetxoak alduntzea, tresnak ematea, gerota boteretsuago sentitzeko. Nik nire ezagutza guztia liburuetan jarri nahi nun, baina esaten nun, ostras, hau lana, ez da? Eta entzunionez mentore bati zera zioen. Gauza batek zenbat irauten du zure garunak usten duena, bai? Adibidez, berak esaten zuen, buruan daukagu liburu bat idazteko behar direla 2 edo 3 urte. Badauzkat inguruan pertsonak liburu bat idatzi dutena hilabete batean. Bai? Eta esango ezu bai, baina hori ezinezkoa da. Ez, egin daiteke. Hau da, 3 liburu idaztea posible da. Nik adibidez, 5 hilabete behar izan ditut, nire lanaz gain, nire semez gain, idazteko, eta esango izut zein den sekretua. Parkinson legeak esan bezala, gure buruak esaten badu, behar ditudala 3 ordu ikasteko gauza bat, 3 ordu beharko ditut. Aldiz, esaten badut 2 ordutan lortu behar dudala ikaskuntza hori, segurazki ere lortuko dut. Horrein zuten, duela urte batzuk, ikerketa bat egin zuten, bai? Enpresa batean, froga bat egin zuten, ezta? Esatea bere langilei, bazituztela egunero 10 minutu, eginkizun zehatz bat egiteko, bale? Orduan, 10 minutu sartuta egunero lortzen zuten, baina geroraz esan zuten, ez, gaizki esan dizuegu, 12 minutu dauzkazue. Eta garuna saiatzen zen 12 minutu horiek betetzen. Froga horrez zer esan zuen? Azkenean, zuk ze tardatuko ezu, zure buruari esaten diozuna. Horre balio digu ere, gure lanean antolatzeko, gure ikasketetan, kurtso honetan, gehien kostatzen zaizuna berdin zait, imaginatu ingelesa dela. Jarri ozu zure buruari agindu bat, esan. Inglesa ikasita 15 minutu egunean, lortuko dut ikasgaia ikastea. Zer esan nahi du, 15 minutu horietan, enfokatuko zehala erabat. Eta etzea despistatuko, ez telebista, ez lagunak, sareekin, ez ezer. Frogatu ezazute Parkinson legea. Jarri dazu hemen gustoko izan duzun edo ez. Benga egun, politxa izan.